batek zerozago zuzorekin bat egiten du, erabat, eta ondorengo arrazoiengatik. Zerozago eredu batean eragiteko hiru maila nagusi daude. Murrizketa, murrizketa aldetik hondakinik onena sortzen ez dena baita, biziklapena hondakinik ez dutrako zertan zabora izan, eta baita ere ikerketa eta garapena. Gaur posible ez dena bihar izan dadin. Murrizketari dagokionez plana, esan behar dugu oso zuzurra dela, urtean eguneko bateko murrizketari helburuz hitz egiten du, eta Gipuzkoako Foru Aldundietik helburu hori oso apala dela, gutxienekoa dela, eta ez helburu erreala esaten dute. Zuhurtziz jarri dutela horrela, eztabaida plana irrealista delako terminoetara eramatea eragozteko. Gipuzkoa zerozagortik hala izatea espero dugu. Ambizio handiagoko neurriak har daitezen, beti ere, jakinda, murrizketan behar bezala eragiteko, neurri eraginkorrak lege mailan hartu behar direla. Eta eskumen hori parlamentu egin dagokiela, eta ez Foru Aldundiari eta Batzar Nagusi. Bizikapena dagokionean, baliabide materiala baliabide etzatatzen ditu, eta horren araberako erabilpena emateko prestatzen ditu azpiegiturak. Hondakina materialki balioztatzea bultzatzeko eta zabor bihur daitezen saihesteko neurriak aurreikusten ditu. Neurri fiskalak tartea. Zerozagor filosofiarekin bat dator bete-betea. Materia organikoaren zat balioztatzeari buruz, Donostialderako aurreikusten den bieu metanizazioarena sakon aztertu beharko litzateke. Printzipioz, zerozagor eredu batean ahalik eta neurririk handienean hondakina materialki balioztatu beharko lirateke. Donostia egaldea bezalako biztanle eta densitate handiko eremu batean sortzen den hondakin organiko kopurua konpostatzea eta erabilpena emateko garraiatu beharrak iraunkortasun ikuspegi batetik eragingo dituzken kalteak balantzearen beste aldean jarri beharko lirateke ere. Edozein kasutan, kutsadurarik eragin gabe energia berriztagarria sortzea eta kondarrak ongarritzat erabilia izatea iraunkortasun ikuspegitik balorazio positiboa daukate. Erauzketaren ondoan ere, balioztatze energetiko ez toxikoa askoz ere hobea da. Ikerketa eta garapenari dagokionez, etengabeko hobekuntza. Zerozagor eredu batean, uneko realitatetik azken helburura iristeko plangintza bat behar da. Neurri eta epe zehatzekin. Horrek esan nahi du, bide horretan geroz eta txikiagoa izango den arazoa egongo dela, baina arazoa zagorra hor egongo dela. Garantzitsu dena da, arazo horren konponketari mugarik ez jartzea, eta eraikiko diren azpigiturek garapen hori posible egitea. Plangintzak errefuxaren zat proposatzen dituen azpigiturek, baldintza hori betetzen dute, beraz bat egiten dute zerozagor ereduarekin. Ikerketa lerroetaz hitz egiten da planean. Hori, zerozagor sisteman baten ezinbesteko zaugarri bada. Gure egungo porrota, errefuxaan bizikla ezin hori, lurperatu ala erre beharrean ikertu beharra dago. Zer osatzen duen ikusteko, zergatik heldu den jakiteko eta etorkizunera begira hori gerta ez dadin, beharrezko neurriak ikertu eta proposatzeko. Etengabeko berkuntzaren oinarrietako bat hori da. Porrotaren ikerketa. Errefuxa, zaborra gure porrota da, gizartearen porrota. Beraz, hau zerorantz eramateko neurriatiboak sisteman txertatu behar dira ikerketa eta garapenaren bidetik. Gipuzkoa zerozagorrek ez du ontzat ematen inolako errefuxa mailarik. Azken, helburura bidean sortzen den errefuxak ahalik eta kalterik txikien egitea, eta etorkizunera begira horri aurre egiten segitzeko bitartekoak aktibatu eta egotea da eskatzen duguna. Hori esan da, eta beti ere baldintza horren behan, bide luze horretan sortzen den errefuxarentzat tratamendu ez toxiko ematea oso positibotzat daukagu. Are eta gehiago, hamarkada bat, Gipuzkoako Foru Aldundietik eta beste hainbat eragileren ahotatik errefuxarentzat errausketa bezalako soluzio toxiko besterik ez zegoela entzun, eta entzun aritu garenean. Laburtuz, plana oso ona da, ingurumen ikuspegitik, ekonomia ikuspegitik eta ikuspegi sozialetik alderdi politikoei dei egiten diegu, ikamika politikoak alde batera utzi eta edukien inguruan ekarpenak egin ditzaketela uste badute egin ditzaten. Mamiari ez heltzeko bestelako kontuekin zalaparta ateratzen jardun beharrean.
Bereziki, PSE-rekin gogoratzen gara, duela 6 urte, errausketaren aurka hitz egiten zuenean, egin zuen proposamenaren ildotik, baitoa nazioarteko adituek landutako proposamen hau. Esterik.